Glaukoma taldea izango da musika zuzenean telebistaren gaurko gonbidatu nagusia. Tolosako Bonberenean egin dugu hitzordua beraiekin, Kalima disko berriko nondik norakoak ezagutzeko. Izbitan ataleko protagonista Inigo Etxarri izan da, Naiz Roxa, Anai Arrebak eta Lier taldetako kidea. Honekin batera, albisteak eta asteburuko agenda txikia. Tolosako Bonberenean egin dugu hitzordua Glaukoma taldeko kideekin. Bertako entsegu lokalean sortu dituzte Kalima disko berriko kantuak, eta bertako estudioan grabatu dituzte Carlos Osinagaren gidaritzapean. Guztira, 14 kantu berri datoz disko berrian, non reggae rap giroetatik abiatuta, musika territorio berrietan murgiltzen diren. Taldea, etengabean hazten doan seinale argiaz. Bi disko txiki kaleratu ostean, 14 kantuz osaturiko diskoa argitaratu du taldeak. Bertan, azken 2 urteetan entsegu lokalean ondutako kantuak bilduz. Uste dazionean, ikusten genuen nahiko abesti genitula egiteko eta disko luzea egin behar zen. Nahiko abesti asko. Nire ustez, diska bakoitzarekin, ni bukatzen nuen bakoitzean disko bat entzuten nuen eta pentsatzen nuen. Igual, ematen du, txulo, baina ezin genuela hobeto egin. Eta bueno, etxean gurengandik igual beste disko bat espero zan, eta pentsatzen nuen, ezin dugu, gastatu ditugu bala guztiak. Eta bueno, pixkanaka ateratzen ziren abesti berriak eta aurrera egin doazen, ez? Orduan, 3. lan honetan, zuek pentsatu, volumen bat edo volumen 2 bukatzen genuenean, pentsatzen, denbora pilo bat eman dugu, berez ezin dugu abesti gehiago jakin eta ekarri grabaketara eta berez, disko luze honetan, pixkat hori gertatu da, abesti batzuk ez zeuden guztiz bokatutak edo behintzak nire gitarrak ez ziren guztiz bokatutak abesti guztietan eta esperientzia ezberdina da, ezberdina izan da aurrekoetatik alderatuta eta berez ez dakit zergatik jungaren luze bat egitera, ni ustez gertatu dela. Musikalki, aurretik abiatutako bidean sakontzen du Glaukomak. Hip-hopa, reggaea eta reggae mufina nagusi dira kantuetan, baina musika eregin berrien presentzia ere argia da. Influentzia ezberdinak dauzkagu, Niri adibidez Pandok erakutsi dit hiatuz kaiote eta azkenean, gure lagun batekin hitz egiten egon ginean taberna baten, zu gogoratzen zu Pando, disko bat egiten ari zarenean, entzuten duzu eta belarriak oso zabalak dituzu eta orduan, musika ezberdinak entzuten badituzu, azkenean hori ikusten da baita egiten duzun musika. Netzako baita instrumentu berriak, efektu berriak edo gauza horiek baita inspiratzen zaituzte eta bereziki sartu ditugun orduak ensaioetan. Eta improvisazioetan, aske sentitzen zaren edo uzten duzunean zure burua egiten, sortzen dira gauza bereziak. Ez bakarrik zu asmatzen dituzulako, baizik eta taldean gertatzen direlako kasualidadeak edo guztiok batera jotzen ari garenean. Taldearen norabide berriaren ezaugarri bat teklatuen eta sinten erabilpena izan daiteke. Lehen ere baziren, baina disko berrian argiago somatzen dira.
bueno, beti da nik uste, saiatu garela soinu, gure instrumentuetatik soinu ezberdinak ateratzen. Naiz bajotik edo gitarratik, eta guain teklatua daukagula, buruan genituen soinu horiek atera dira, ez? Baina berez hor egon dira denbora asko. Eta, bueno, ez dakit, ez dira bakarrik, esan nahi, sinte soinuak ez dira bakarrik ni daukadan teklatuatik ateratzen, adibidez, Pandok badauka guagua bat, erabiltzen duena oso era arraro baten, eta hemen Arandia basu jolea, bauka bost sintetizadore bat, eta hace maravillas. Talde baten oinarria base erritmikoa da, eta Glaukoma taldearen kantuetan argi ikusten da. Bateria eta basuaren gainean eraikitzen dira gitarrak eta hitzak. Bai, bajo, ez du nik esatea zerbait. Bajo bateria, Pablo eta Arandia, nik uste, bueno, segurona musika estilo gehienetan, baino gurean oaindikan gehiago, eta banda bat izan da, oaindikan gehiago, ez? Jumbarute oso enpastatuta, bombo bajo, jumbar du hor, erloju bat bezala, eta egia da, disko hau bitako orduan denbora pilo bat egon gehala erritmoiek bilatzen, eta begiratzen, erritmoa ondo zijoan orduako adibidez nire euskan hitzekin, edo ze tempo erabiliko genuen, eta bomboak nun sartu, eta kajak eta dena, eta uste hor lana talde osoak indula, hori bilatzeako orduan. Eta bai, eskaini duen goa, etxente. Carlos Osinaga soinu teknikariak maisuki jakin izan du taldea bila zebilen soinua lortzen. Ohikoan, rock giroko taldea grabatzen dituen arren, asmatu du diskoaren soinuan. Grabaketa egiterako orduan, guretzako, gu daukagun iritzia Carlos Osinaga txap gure lagunagatik, da pixka bera datorrela mundu rockero batengatik, baita indie grupoekin lan egiten du, lortzen ditu bateriaren ambiente batzu oso bereziak, bakarrik bera lortzen dituenak. Eta guk eskatzen genion batzuetan, gure musika dator sound systemetatik, musika elektronikotatik, behintzat hortik zerbait hartzen dugu, orduan, esaten genion, pegada, hola bombo potente bat aurpegian, eta aldatu dugu gure hizkuntza berarekin hitz egiten, eta azkenean ez dakit ulertu gaitu eta eraman du gure ideia askoz aurrerago, eta bueno, baina pegada, baina beti maxima batekin, naturala. Osea, ez zer pintxatu gabe, organikoa, gu talde bat gara eta hori ez dugu inoiz galdu nahi. Eta de hecho nik uste soinuan refleksio hau, denbora pilo bat eginen historia honekin, Eta badator pixka bai bat sound systemekin egindako historia hortatikan, bueno, guk ikusten genuen erabiltzen ditun base asko eta hola, kriston soinua zeukatela, oso potentea dena, oso grabea, guri asko gustatzen zaigu grabea eta hori, baina gu banda bat geha, eta orduan jakin behar dugu pixkat gure limitean hunda hontan. Nik uste kasu hontan limite hori aurkitu deula. Eta behin limite hori onartutakon, hori da hurrengo refleksioa, ni hemendik gora ezin ba naiz iritsi, behintzat honeaino bakit iritsi nahitekela eta hori da nahi detena. Inna di robot up style, inna di ragamuffin style, hey. If you wanna see me fine, pass me the weed and pass me the wine. If you wanna see me fine, pass me the weed and pass me the wine. Glaukoma ez da ohiko talde bat rap reggae estenan. Gitarren presentzia handia da, eta pedalera eta efektuen erabilpenean datza taldearen originaltasuna. Ez ditu haizerik, teklatua bai, baina gitarra jotzen du bai da ere, berak. Orduan, gitarrak nolabait kolorea ematen diote guztiari, eta gainera, frikeatzea gustatzen zaigu, osea,
erantzuna. Baita, lehen aipatu dugu beste influentzia batzuk, baina bueno, pues, txikitatik bandoi Incubus asko entzun du, eta beste talde batzuk baita, pues, eta adibidez reggae musikaren barruan, dub musikan, pues, eko pila bat daude, eta noski hori. Uste hemen rock and rolla denok entzun dula talde honetan. Bai, eta ni beraekin, beti ani jotere konduko dugea. Ezin da, ja. Hau ezkonduta da. Bueno, Vietnamen bezala hemen egin. Saiko pila ponderri dit ez alda nahiko Ragamuffin pixka batekin estilo laiko Sekula ez deu errezatzen jakin Gure mosaiko dan falta dan salakin Logo maseria saiko pila ponderri Taldearen identitate puntu bat hitzak dira. Juantxok idazten ditu nagusiki. Bere burmuinetik sortzen dira erritmo eta errimak. Nik esango nuke abesti bakoitza hortan mundua dela. Batzutan gerta daiteke, pues, ni okurritzaitela parrafo eta lokalea ekartzen dut eta horren arira saiatzen gea erritmo bat bilatzen. Ez, tekstuan ez dakit, giroa edo pixkat jasoko duna eta flowa oso garrantzitsua da, errima, silaban karentzia eramateko modua, ez? Eta beste batzutan, pues, aldrebes, igual erritmo bat dago, eta erritmo horren arabera ateatzen da letra bat. Abesti bakoitza mundu bat, nik egia esan ez daukat metodo bat, idaztako orduan ez, bakoitza pues, daramat aldeten bezala. Eta gero letra luzeak eta azken finen rapean eta reggaean gauzak kontatzeko modua pixkat hoi dalako ere, ez pixkat detaietan ebai sartzea. Eta baina egia esan abesti bakoitza mundu bat, ez dago prozesu mota bat. Ulazteu errezatzen jakin Gure mosaiko dan falta dan salakin Lauko maseria saiko pila ponderri dit ez alda nahiko Ragamuffin pixka batekin estilo laiko Sekulazteu errezatzen jakin Gure mosaiko dan falta dan salakin Special dedication for Square Dancer King Musika tresna eraginkorra dela argi dago. Hitzak bozgorailu bat diren horretan. Idazterakoan presiorik sentitu ote duen galdegin diogu Juantxori. Batzutan igual kostatzen da, baina ni saiatzen naiz justo kontrakoa egiten. Netzako hitz bat, nire hitz bat gustatzea edo ez, da maxima handiena. Osea, niri gustatu hartzait eta punto. Hortikan aurrea bestei gustatzen bali mazaie, ongi. Eta egia da, ni uste ariketa san ona hori dala. Zu izatea zure epaile ia bakarra, ez? Bueno, claro, inguruko jenden iritzia eta taldekona, por supuesto, aurreneko gauza jarri eta gustatzen zaiguno ez, o lo que sea, baino idazteako orduan nahi gustatu hartzait eta jazta. Ez dut pensatzen zeinen gana di joan. Eta egia da, hortan, nolabait esatearren nire buruangan konfiantza auketela. Osea, nahi gustatzen bali mazait mezu hau entzutea, esan nahi du nolabait gainontzekontzako ere balio du. 1, 2, my name is Juancho. Askotariko gaia jorratzen dira kantuetan. Gure kaiola bestian esaterako, genero ikuspegia jorratzen dute. Baina gure kaiolan abestia gehien zentratzen den gaia da generoaren gaia eta ikusten nahi gara egunero nola justo kontrakoa gertatzen nahi eta ez du ematen atzea egiten nahi danik, ez? Genero edo eraso matxistak nun nahi, baina horrek esplikazioa dauka. Hoi azkenen da gizarteak proiektatzen duna, sortu nahi ditun persona klaseak azken finen sortzen dianak dira, askoz gertugo barbietaken batzutatik persona errespetuzko eta asken gandik baino. Orduan noski egon behar dela denbora guztien gauza sinpleak badia ere errepikatzen eta gogoratzen. Euskaraz rapeatzea aldarrikatzen dute berriz Paz de Wet kantuan. Geroz eta gehiago dira gure inguruan errima eta erritmoak euskaraz sortzen dituztenak. Bizio, Ziribulio, Askapen Sound System, lurrat berdetzen ari dela diote. Paz de Wet abestia bazan modu bat aldarrikatzeko guri iruditzen zaigula herri honi mesede handia ingo liokela reggae edo rap edo hip-hop kultura honen inguruan dabien jende honek aurrea eta pixkat gazte jendek de hau entzutea.
Eta orduan, da omenaldi txiki bat, guri euskeraz rapa duten taldetatik gustatzen zaizkigun talde horiei, ez? Egia talde pilo bat gatu diala kanpoan, baina bueno, normala bezala, eta guri igual gertukoenak egite zaizkigunak. Eta lurra berdetzeana, bez Tolosalden ikusi besteik ez dago. Azkenengo hilabetetan hemen sortu da giro bat, gazte jenden arten eta hola, ematen duna, barregeakin eta atope daudela, eta bueno, hor dauzkagu hilabetero Otxabin egiten dian igandetako festa horiek, eta bueno, emategu gazte jenden arten sartzen nahi dela regea, baina benetan, ja entzuten nahi dira Jamaikako gauzak, badakizkita bestik jamaikarrenak eta hola, ja ez bakarrik hemen inguruan ikusten duten naiz, eta baiek ja idealare bai esploratzen eta hola. Dantza egiten dute, ez da gutxi. Eta, bueno, hor daude ere bai rapero gazte batzuk, eta dienak, ziribuliotarrak gure oso gertukoak, eta gero ere bai Nikotina hor dabil, Tolosa Rabea, eta, bueno, bai, ematen du gazte jendea, gustatzen zaiola euskeraz egiten dian giro hontako historiak. Glaukoma musika talde bat baino gehiago dela aipatu izan dute maiz. Kantuak sortzetik haratago doan egitasmoa. Bueno, niretzako haratago jutea da, adibidez kasu honetan, Bonberenean gaude guaintxe bertan, gu Otxabitik gatoz, Tolosako Otxabitik, bitokitan egon geha batea ia denbora desende eta hola, eta oraindik gabiltza. Eta haratago jutea da, ulertzea musika militantzia gisa. Azken finen, Bonberenean adibidez badago jende bat, barratako turnoak eta bariten dituna, beste jende bat saiatzen da diskoen historia eta ondo eramaten eta hola, eta bueno, guk ikusten dugu gure tokia dela, talde bezala, hemen ahalik eta gehien aportatzea, edozein arlotan, eta hori da bizkat haratago jutea. Gure kasuan ze esan nahi du, errespetu guztiarekin musikatik bizi dian artista guztiei, hori esan barra aurreneko gauza, baina adibidez ez geha ontatik bizi eta inoiz ez dugu sentimo bat kobratu, poltsikora, eta saiatu geha eta eunetekin ekonomiko guztia eta hola bideratzen autogestionatutako proiektuei, ez bakarrik gurei, baizik eta beste inguruko beste batzuei, eta hola, orduan pixkat hori da guretzako haratago jutea edo ulertzea musika talde batek ezin dula berea bakarrik eragiten duen horretan implikazio eduki, igual badauka responsabilitate bat bere inguruan, ez? Dancehall! Right! Bideo horretan ulertu daiteke diskoa fisikoki kaleratu zen egun berean, sarean deskarga librean eta doan zintzilikatu izana. Gu uste gauza batek ez dula beste aukatzen, ezta? Osea, nik uste zuk formato fisiko bat atea dezakezu eta errespetu guztiekin formato fisiko horri bere diseinuarekin eta soinu kalidadearekin eta hori dena, baina horrek ezin du ukatu zure musika gurea behintzat edozeinek entzun ahal izatea, edozein momentutan beste bide batzuk bitartez, ez? Eta orduan bazentzu hortan gure aldetik ez dago inungo problema gure diskoa aurreneko egunetik YouTubeen egoteko. Gainera uste dut txorakeri badala gaur egun ez ilotzea, porque urrengo egunen beste espabilatu batzek ilotze izu eta igual ez du kalidade igualean ilotzen, orduan zure musika zuk manejatze bali mazu asko zebet. Izerdi patxetan, baten batek esan du pulitap selekta, jarri hasieratik tematzarro jorratzetan, igual zaigu lokatzetan, baldin badare, arrimatuta dantza mantxo, ta suabe, zugabe buru jabe dienekin gaude, pixkanaka zabaltzen dihoan. Musika industria jomugan dute ere. Gauzak egiteko modu berrietan sinisten dute, eraikitako sistematik kokatu zeuren burua. Bai, noski. Musika industria ez dago aparte, sistematik. Igual salbatzen da zertxo bait edo makillatu daiteke edo ez da hain gordina, azken finen kultura baten barrun da olako eta zorionez oraindik musika barrun olako jende zintzoa ez, errespetagarria eta hola. Baina egia da musika industrian barrun kapitalismoa daola berdin eta ez dara salbatzen. Eta guk egia da, kaina asko emate jo musika industrian, eske behira nun gauden. Eta gure burruka bazken finen askotan kontraesanetan sartzen da, ez? Musika industrian interesakin. Eta gure errespetu guztiakin, baina uste dugu gauza asko itxusiak diala eta bueno, izalatzea zilegi ditu zaigu. Dien hasten disfrutatzen, benga jarri dantzan denak guaintxe man! Benga jarri dantzak denak guaintxe man!
5 dira eta gainera egotzen diren taldekideak, baina beste batzuk badira ere itzalean. No, hemen 5 agertu beha, baina beste 4 geha glaukomatarrak eta orduan, pues, hori, Aritz, Txetxo, Luisito, eta zein gehatzen da? Eta Jule. Pues, beraiei eskerrik asko eta, bueno, beraiek hemen daude baita. Bai. Diskoa kalean, zuzeneko emanaldietan murgilduko da taldea. Arrasaten, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Bartzelonan eta Ondarrun ariko dira. Bat batzekotan nola bereziki influitu naguna Mars Volta esango dut. Fantomasen Suspended Animation. Blue Veins, The Raconteurs taldeak. Asko gustatzen zait, Tutankamonen beti heltzen da drama, bai abestiaren letra eta batez ere esaldia. Azken aldian gehien bat streaming bidez, entzuten dut. Agian etzan, nire bizitzakoa ez dakit, askotan izan naiz, baina hola azken aldian ikusieten azkenetakoa Gara Rock Festivalean egon ginen Royal Blood ikusten, beste hainbat talderen artean, eta hori esango dut, asko gustatzen. Aztuko zeten kontzertua izan da naiz Roxakin duela urte desente Iruñako herrikoan jo genuen San Ferminetan eta izan zen nebizitzako kontzertu pasatiena ze jendia gainean ero izan eta gila esan oso ondo pasa genuen. Gustatzen zaizkit igual gaztetxeak orokorrean batez ere musikariak gertu daudenean eta ez horren beste estenatoki handitan eta edozein gaztetxetan. Uste izan zala negu gorriaken ideia zabaldu, ez dakit ditun 6 o 7 urte. Eta hori izan zen, lehenengo albuma. Queens of the Stone Age-en Bill James. When I
Angelu Zapatria taldea Bilboko kafe antzokian ariko da zuzenean irailaren 16 gauean. Taldea Giffen War diskoaren urteurren bira murgilua dago, bere musikabidean mugarri bat izan den lana aurkeztuz. Emanaldia Legen Beltza taldeak zabalduko du, Euskal Herriko metal estenan ezinbesteko banda referentea. Benetako luxua. Zuzinen zaurie eta ilomenzare betirako hilere. Igande honetan Larrabetzuko Horibai gaztetxean Domekak Horibain musika zikloaren ikasturte berria hasiko da. Lehen saio honetan Inun gonbidatu dute. Mikel Inunziaga da Inun, eta besapean Danola diskoa dakar, bere estudioko azken emaitza. Emanaldia bihotz goroz perkusio jolearekin burutuko du, biko formatuan. Super Suckers talde mitikoa Euskal Herrian izango da asteburu honetan bi kontzertu eskaintzeko. Irailaren 15ean Gasteizko Geldorado aretoan joko dute. Egun bat geroago berriz, Hondarribiko Silozibenea aretoan eskainiko dute emanaldia. Beraien esanetan munduko rock and roll talderik hoberena dira, eta ez gara gu izango kontrako esango dutenok. Madriliriko doble kapa taldea kontzertu biran da Suave con la Canoa diskoa aurkezten, eta bide horretan Euskal Herrirako 3 emanaldi hitzartu dituzte. Ostiral gauean Laudion ariko dira, Orbeko etxean, larun batean Elorrixoko Ateneoan joko dute, eta igande arratsean Tolosako Bonberenean. Larun bat honetan Arkupeko hotsak egitasmoari hasiera emango zaio Azpeitiko San Agustin kulturgunean. Hilabetero, kontzertu bat ospatuko da musika ziklo honen barnean, non musika proposamen berriei bide eman nahi zaion. Lehen kontzertuan, Artz taldea eta Mikel Uraken bakarlari ariko dira. Emanaldia doako izango da. Madriliriko doble kapa taldea kontzertu biran da Suave con la Canoa diskoa aurkezten, eta bide horretan Euskal Herrirako 3 emanaldi hitzartu dituzte. Ostiral gauean Laudion ariko dira, Orbeko etxean, larun batean Elorrixoko Ateneoan joko dute, eta igande arratsean Tolosako Bonberenean. Larun bat honetan Arkupeko hotsak egitasmoari hasiera emango zaio Azpeitiko San Agustin kulturgunean. Hilabetero, kontzertu bat ospatuko da musika ziklo honen barnean, non musika proposamen berriei bide eman nahi zaion. Lehen kontzertuan, Artz taldea eta Mikel Uraken bakarlari ariko dira. Emanaldia doako izango da.